Euskal Herria, gaur daukagu aurtengo edizioaren azken froga. Jantzi, egun non izango etepa? Hauek dira aurtengo finalistak. Hiru, bi, bat, Baino! hostia! Fuera, hemendik! Motiko! Oñe, babil, oñe! Hostia! ¿Y Niquito no se pasa viendo? ¿Qué? ¿Se pasa viendo? Ah, jodido. Sorionak, ez dago zerre askoak ikasteko eta zuret. Eta nibe iratik asko izot ikasteko, Tenean, diferentia betu, baina bata bestetik ikasteko zeko. Ba, hurrengoan, hobeto egiten dut gauza, bai? Bai, dok, animo, bai. Eskaitani antonimoa batzuk. Venga. Anton. Anton.